Irailaren 20an Bilbon munduko Red Bull jauzi txapelketa proba izango da. 14 klabalista salto egingo dute Lasalbeko zubitik, 27 metroko altuera jauzia da. Eta proba hori oso ikusgarria izango da. Munduan zehar aurten 7 hiri edo paraje naturaletan egiten da proba hau, eta munduan zehar ere ematen da medioetan albistearen berri. Gaur daukegu gurekin Orlando Duque, Espainiako txapelduna, jauzi txapelketa honetako txapelduna, eta baita Red Bull Espainiako zuzendaria.